Zergatik joan ikusezinean bidaiatzen? Bueno, jakin badakigulako heteropatriarkatua presente dagoela modu transversalean leku guztietan, ez? Kulturan, antolatzen garen moduan, harremantzen garen moduan. Eta horregatik ezinbestekoa iruditzen zitzaigun elkartearen sakontasunera begiratzea, ez? Ikusezina den horretara. Eta hortik abiatuta, lanketa eta hausnarketa prozesu bat hastea. Azken finean da kontutan izatea hortik eraiki ditugula antolatzeko moduak, harremantzeko moduak, nola erabiltzen dugun poterea, eta erabakiak hartzeko moduak ere, ez? Eta hori jakin da, erresagoa da, ezinbestekoa da, deusesteko, ez? Hori egin nahi dugu eta. Orduan, adibidez, gure kasuan emaitza zehatz bat izan da asanbladetan, emozioei bere espazioa ematea eta ezagutzea. Azken finean, onartzea pertsona emozionalak eta razionalak garela, horrek eragina duela arlo guztietan eta baita erabakitzeko garaian ere. Zer gomendatuko zenioke animatzen diren beste elkarte batzuei? Honelako abenturetan nahastea, ez? Gomendatuko nieke elkarte guztiei. Zeren azken finean, barrura begiratzeak informazio asko ematen digu. Ez? Horrela oso argi ikusten da, gainean daramagun joskera patriarkal hori, ez? Eta azken finean, beste gizarte baten alde lanean behar dugun elkarteentzat ere uste dugu ezinbesteko hausnarketa bat dela. Mugarik gaben, adibidez, gure asanbladetan erabakiak hartzeko motari eustea edo lantzea erabaki genuen, ez? Zehazki, nahi genuena zen, kontsentsu bidez hartutako erabaki eredu horretara iristea, ez? Pentsatzen dugulako parte hartze bidezkoago bat sustatzen duela. Eta hausnarketa horretatik abiatuta, erreminta desberdinak sartu ditugu gure asanbladetan. Adibidez, informazioa lehenago lantzea eta parte hartzen dugun guzti hori helaraztea, ez? Honek ahalbidetzen digu, asanbladara iristen garenean, erabakiak hartzeko garaian egin dugula hausnarketa prebio bat, ez? Aurretik. Beste erreminta bat izan da onartuta edo onartzen badugu emozioek eragina dutela erabakietan, egin duguna izan da asanblada aurretik eta asanblada ondoren espazio berezi bat eskaini diogu honi, ez? Emozioak partekatzeko eta honen inguruan hitz egiteko. Eta beste erreminta bat sartu duguna ere izan da asanbladan pertsona batzuk bideratzaile lanak egiten dituzte, ez? Pertsona hauek edo bideratzaile hauek azken finean laguntzen dute hausnarketa prozesuan eta baita ere kontsentsuko eredu honetan erabakiak hartzeko.